Eibarko industria sarearen berreraikuntza 1938-1952 erakusketa ikusi daiteke egun hauetan Armagintza Museoaren atondoan. 1937ko bombardaketaren ondoren, Eibarko hiria guztiz suntsituta geratu zen. Hilabete batzu beranduago, tailer askoren berreraikuntzari ekin zion hiriak bere ekoizpen ahalmena berreskuratzeko asmoz. 1938-1952 epeak iraganaren eta geroaren arteko mugarria markatu zuen Eibarko arkitekturan eta hirigintzan. Gerra zibilaren ondorengo Eibarko industria arkitektura nabarmenki bereizten da arkitektura zibiletik. Industria arkitekturak enpresaren beharrei erantzuteaz gain bere modernitatea erakusten du ere. Armagintza Museoan ikus daiteken erakusketak 1938 eta 1952 urteen inguruan eraikitako eraikin industrial esanguratsuenak bildu ditu. Raimundo Alberdi arkitektoak diseinatu zituen hauetako gehienak. 1937ko apirilaren Eibar txundituta geratu zen bombardaketa dela eta baina berehala Eibarko jendeak eta Eibarko enpresarioak bere enpresak, bere lantokiak berreraikuntza zuten eta erakusketa honekin omenaldi bat egin nahi dugu jende guzti horiei. Gerra garaian, 1978an eta hurrengo 4 urtetan, Eibarren jendeak ezen gelditu egon baizik eta 32 enpresa baino gehiago berreraikuntzatu zituzten. Enpresa asko herri erditik herri ertzera joan ziren eta holan polo industrial berriak sortu zituzten. Erakusketa kutxetan antolatuta dago. Kutxa bakoitzak 4 urte horietan berreraikitako eraikin bati dagokio eta bertan informazioa eta tailer bakoitzan fabrikatzen ziren produktuen ereduak ikusi daitezke. Zoruan, garai hartako Eibarko mapa bat dago eta kutxa bakoitza bere ubikazioaren gainean zintzilikatu da. Mapan, horiz markatu dira gerran suntsitutako eraikin industrialak eta gorriz, berriz, kontserbatu zirenak. Orain arte izan duen harrera ikusita, museoak uztailera arte mantenduko du erakusketa.